Ongi etorria txorien esasoi honean programara, arratsaldeon Zigor. Berdin. Gogoratzen nola oain egun batzuk izan ginen hor Beasaingo Biokiros Medikuntza Zentroan Igor Gutierrezekin gonbidapena luzatu niola, kokotxak eskatu zizkidala, gogoratzen? Eta? Bueno, bai, hori da, Igor Gutierrez gaur gurekin izango da hemen txorienen, eta bere eskariari eutxiz, gaur prestatuko dugun errezeta hoixe izango da. Arroza basatia bieirekin. Kokotxak eskatu zituen, jaione. Kokotxa, bieira, kokotxa da hemen, makaiagoak eta lehatza eta arraiak izate dituten hemen ube antzekoak. Hori, bieira, borobila, oskola. Bai, ulertzen, ni guztiz ulertzen guzti hau. Baino, enbido gisa bota nion diafragma prestatuko dizugu, zeren eta zuk hori lantzen duzu. Ez dugu diafragmarik prestatuko, baino bai antzekotasuna duen olako maskorronen mamia zer, bieira bera. Orduan, esan bezala hemen arroza basatia daukagu alde batetik, Zigorrek esplikatuko dizkizue berairen ezaugarriak, eta gero honi laguntzeko itsaso aldera joaz, hemen ditugu arrainburu batzuk, fumeta egiteko, gamba batzuk, eta gero nola ez bieirak. Beraz, prozedura egin ahala joango naiz azaltzen, bai? Ordu, lehenengo ze ingo deun, hemen daukeguna da arroza beltza edo, beltza ez da, basatia da kasu honetan, bai? Arroz salvaje esaten dena. Jarri deu pixkat beratzen. Honen egosketa normalean 45 minutukoa edo izaten da, baina pixkat beratzen jarrita, agian ez aldente edo kurruskari hori saiestea dago. Bai, ematen zaio, ordutxo bat edo hor beratzen jarri, iragaziko du eta litro terdi urarekin jarriko du egosten. Gero iragazingo baiteu. 20-25 minutu bertan egosten mantendu eta iragazi. Bitarte hortan ningo deu fumet bat zaporea emateko. Arrozak azken finean zaporean ondi lortzen duen. Saldatik. Saldatik. Orduan, salda zenbat eta sustantziozoa. Potentea, erra, zaporez eta indarrez betea. Guzti hoi. Obe. Elixirrak izatei txikin. Ez, hau ez da. Hau ambrosia izango litzateke, beste gauza bat. Baina, esan dakoa, hemen ningo dugu fumeta barazkikin, autarrainxkan edo ganben buru eta azalekin, eta arraiaren burukin. Orduan gero hori gehituko dugu iragazitako arrozakin, eta beste 10-15 minututako egosketa bat emango diogu. Osondo. Bai? Gero zeingo deun bieirak plantxan pasatuko ditu, mami hauek botako diogu txampain pixka bat, xampan. Hori izango da bere berezitasuna, limoi baten azala birrinduta, eta hori behin bieirak ateratakoan utziko du murrizten pixka bat, eta hori bai izango da elixirra. Zertarako maonesa bati gehitzeko. Hoxe da gure plana, gero hau aurkeztuko du ahalik eta ponpoxuen, eta bidaen abar hortan zure azalpenak, zure hizketa gaiak entzungo ditu, eta nola ez, igorrindako elkarrizketa. Bai. Txampana zer da? Gabonetan sobratu desanak gero koiara batekin izan duzuna botellan da. Hori jarraitzen du jendeak egiten? Bai, jendeak oraindik uste du, txampaina irikitzen duzune, o kaba irikitzen, horako apardun edo zein ardori, goiara bat jarrita, ze oraindik egiza, elkarte eta txokotara juteza, eta oskaiun beti aurkitzen zuelako bat, eta goiara batekin, bezaki, goiara magikoak dien, edo... Baina hori fedea da, Zigor, sinistu ezkeo? Bai, baina ez du funtzionatzen. Hemendik esatea sentitzen dut, horrek ez du funtzionatzen. Egin behar da, kortxua jarri, edo zerbait, hortik aparra ero gaza ez ateratzeko, Eta, hori argituta. Bai. Arrozakin. Arroza basatia, berez arroza ez da. Familikoa da. Baina ez da arroz bat. Ai, ama. Bai, belarra ezberdinak die, familikoa da, ez dut esaten, baina ez da guk ezautzen duen arroza modukoa. Famili berdinekoa dira, espezie berdinekoak, baina beste gauza bat da. Eta gaina, jaten bauzero inoiz probatu duzu, ikuste, ezberdina dala nabaritzen da, Testuran, zaporian, eta gero, uretan ateatzen da, urmaeletan eta urre muitua dauden tokitan, baina Kanadako arroz moduan bezautzen zaio, baina ez da Asiako guk ezautzen duen arroza.
Bota. Bai, hemen, guk ezagutzen dugun arroza izaten da parte bateko arroza, biterdi ura. Honek kasu hontan arroza gorriak bezala ez du neurri hori. Hau da, makarroiak edo pasta bezala egosten da, ur kantitate handi batekin. Orduan, hemen dauzkegu 200 arroza basatia eta litro terdi ure jarriko du, bai? Eta irakin dezala, esan bezala 15 minutuz. Eta gero, hemen saiatuko geana, bada hor ere mito bat, ez dakit mito bezala geldituko den gaurtik aurrera, eta da, arroza hau, modalitate hau edo klase hau, frigituta janda etxekela edo frigitzen dela eta puztu iten dela. Gaur hemen in situ hori probatuko du, bai? Baina hori jaten da, frigituta. Bai, jaten da, baina nitot 10 minez saiakera etxen arroza honekin eta ez detu handiken bilatu. Hau kasu hontan, egi esango, eta arroza hau bilatu eta olako denda txiki baten dena granelean saltzen duena, txitsirioak eta berezitasun bezala ikusi nun kolorea dena uniformea dela, ez ditula nasita, ze batzuk nasita izatetu, eta hoiken etzet inoiz atera. Gaur izango da saiakera hori, ea honekin ateratzen den. Arrozonen berezitasun artean, bestea baino zuntz desente gehiago dauka. Gero baita azukre eta kolesterol nivelak eta mantentzen ero laguntzen du, potasio aldetik eta aberatza da, interesgarria da arroz bat, eta jendea beldurrak entzea honi egosten. Egosteko garaian denbora gehiago behar duela, ur gehiago behar duela, baina ez da zaila. Eta azkenean, txitsirioak, babarrunak eta horrelakoak beratzen jartzeko ohitura badukagu. Olako gauzakin eta ohitura hartu berko genuke hartzeko, ez? Hartu eta beratzen jarri, eta erreste aldera. Eta bestela beti geratuko zaigu lapiko askarra. Bai. Lapiko askarrean, ur gutxiago jarri da, azkenean lurrunketarik ez da gertatzen. Lapiko askarrean, askarra egiten den arroz bada, eta ondo dago, zaporea ezberdina. Ez da, nitzoko zapore gehiago dauka bestea baino, txurie baino. Bai, aromatikoa edo ez, aroma gehiago dauke, lurrin gehiago dauke. Eta gero gaina, birekin geratuko zaigu, nik uste dut hemen plater oso bat lortuko dugula. Nik ere uste. Potentea, eta zanburinakin agian hobeto, tripa betetzeko hobeto bieira baina. Zanburinena ere, geroz eta gertuago dauzkeu ez, ikusten ditu baino, eskuratzeko zailegoa da. Eta hau egi esan, pixkatere da, lanak errezte aldea zuentzako zen. Eta gero saltokira joan, eta ez baldin badituzu eskuragarri, aukeran gukin deuna, bieirak. Bieirak azkenean normalean, arrandegitan da, ero freskoak, ero izostuak, zuen arrandegian galdetu ezkero, egun batetik bezala izostua lortuko izkizute. Eta izostuak izaten dira, garbian gaina, normalean oskoli gabe agertzen dira. Badaude, oskolakin dana garbiak agertzen dienak, baina zanburinakin zailagoa izaten da. Zanburinak aurkitzen, eta horre, zanburinak izango ziren, ezberdintasuna elizirra izango ziren, zanburinak. Txikia eta sabore kontzentratu. Ezberdintasuna gehien bat hori izaten da, ez? Egia esan, jendea, zein da ezberdintasuna? Zapore aldetik eta antzekoa dira, baina zanburinena esan dezagun kontzentratu, zapore gehiago izango luke. Eta tamainan, bieirak, 2-3 aldiz handiagoak izaten. Ja, tamainagatik normalean erraz jakiten dan bieira edo zanburina da. Eta gero, adituek gero, esango litzukete bat janda ero bestea begik itxita, hau zanburinena eta bestea bieira. Ni neuk enuke jakingo. Ez da, esan dezagun, etxean askotan jaten dugun zerbait, zanburinak ez da, 3-4 aldiz jan izan ditu bakarrik, eta, hor Galizien izan ginenean jan genitun, eta bestela bieira bai jan izan ditu, baina hortik esatera nik ezberdinduko nukela, nik, badakit teoria horrela dala, sabore potenteagoa daukatela zanburinak, baina nik atzemango nionik, ez dakit. Igual gero hor kata bat inbarko du jaina. Zanburina kata. Hemendik, bitu, gaztanerako apuntatu gara, atorren urtean ditu nahi duzen guztietara. Kabana ere, hor jungo gara gu Katalunia aldea, eta horietara apuntatu gara. Eta Galizian ez da, zanburinan katak eroiten badia, baina gerturatuko gara, eta esango dugu. Itxaskienak orokorren, ez da itxaskiri baztertu behar. Zanburinak. Denatatik, zigor, denatatik. Unak, zanburinak. Itxaski olako usatzen. Nik zanburina, ezien zanburina, baina antzeko bat jangen duen Kanarietan, Kanari ugatzetan, egon zan lasterketan, eta gero bukaran, han sari banaketa egon zan, aluntz berezi bat eman zuten, eta iten zituzten txingarretan,
Txingarretan, baina hori, bakarrik oskola jartzen zuten, txingarrai behira, eta aragia oskoletik askatzen zen momentuan ataik ez itxusten. Gero botatzen zieten olako bazeuden, mojo berdearekin, batzuk gainetik mojo berdea botata, eta beste batzui olako perresillakin eta perresillakin eta baratxuriakin egindako olako olio erre bat, eta oso goxua. Oso goxua, gaina aurrenekoan gaina nintzen kontuatu, etortzen zara eta oskola zala nintzen kontuatu, dena jaman nion kriston oskara, gero kontuatu nintzen oskola azpian zegoela eta oskola ez dala jarri. Aviso, navegadores, Bueno, beida. Hemen barazkik erregosten, guain ingo duna da guanbak zuritxu, hor dauzkezu, ezta? Laterata, pasamezu pluizedez. Zuritzeko kita. Hori da. Gero zuri emango nizuke, bizkarren dauken zikin hori kentzeko ardura. Estea. Hori da. Estea izango zen, ez? Hori bizkarrean honek estea izango. Nik uste estea dela, ez? Hori. Bai. Usteak uste? Este. Este o este. Bueno, azkenean, estea, segur ertzezun, hori askotan gertatzen da. Zein ez zaio gertatu, erregistrora jun, eta, bueno, guk ni familian daukat, bikotearen abizena, bere familian 3 era ezberdinetan daukat idatzita. Familian barruan, Gaztelurrutia 3 modu ezberdinetan idatzita daukate. Gero, zein ez zaio gertatu, eguna gaizki jartzea. Ni badauket ezagun bat, eta batipat hau ere lehen agian gehiago gertatzen zen etxean erditzen zelako, ez? Garai batean, eta hori gaurko egunarekin gainera bere urte betetzea izango zen, urtarrilaren 27arekin, baina bere amak zioen 29arekin jaio zela. Maialen egin nire bikotei berdina gertatu zitzaion, erregistroan egun badao, baina ero beste nastu intzak, juntzan bera joten, hau jaio da, eta egun bat gaizki, atzeratu jarri zioten. Eta, bueno, horrekin gaur egun berezia daukagu. ETV bin gaur Txiloe Costa Brava daukazue, gero konkiz ondoren, beraz, gure bizipenakan Costa Brava aldean ikusi nahi behizue, sartu ETV bin, gero. En castellano, Gracioso, pero bueno, ni, txak. Bueno, holakoak pila bat, baina nik gure lagun baten izeba, da Maria Dolores Gloria. Ez? Eta bizi guztian, claro, juntzan aitona, bere aita jaio zanean erregistrora, eta esan zioten etxean, bakizu izena, Gloria, Gloria, eta juntzan da, jaio da, ¿cómo se llama? Maria Dolores. Etxean, eta zer, ja erregistroan ondo, Gloria jarri diozu, ez? Eta, bai, Gloria jarri diot. Handik, 14 urtetara, Gloria gora, Gloria bera, 14 urte, Gloria bezala. Juntzan, denei ateatzera, eta bai, denei eitea, eta bai, zure izena, Gloria Pérez. Behituta. Eta non, Tolosan jaio eta, hemen ez dago, egun hortako Maria Dolores bat daukagu, aita gizon hau eta ama hau, eta baina Maria Doloresik, ero Gloriarik, ez? Eta aita gan, nastu nintzen. Eta hortik aurrera da Maria Dolores Gloria. Bueno. Olako, seguru zuen etxetan ere olako anekdota ematizango duzuela, beraz bakizue, txorienea bildua EITB.eus. Eta hortik erregistrotik tirata behitu. Albiste bat atera zan da, egin zan haude, gaur egun horrela ibiltza, ez da egin. Kuntzan emakume bat erregistrora, semea jaio zen eta erregistratzera. Eta hartu eta izena eta, abizena berea izango zela, amana aurrena. Nire bi semeak, Maialen dituenak, bi adia Gaztelurrutia Iturrieta. Ez, amana daukate. Baina bera juntzan eta baina abizena nirea. Eta hartu registroa baitxoin, orduan, senarrai deitu behar digu, ea ados dagoen jakite. Osa, senarra jungo bazan esatera, abizena neri aurrena eta emazteana, seguro pegaik etzala hongo. Baina aurrena emazteana ez zure senarra ditugu. Bai. Hori gaur egun, tamalez. Eta horako zenbat gauza, izenakin bai. Hor berriro nire txera, no? Bai, bale. Gure seme txikila, lur. Bai. Abadino jun esaten, lurre izango da, ez da gizer da, ez? Lur neska izena da, eta mutil bati ezin zaio jarri. Zer?
Ez ezin dala. Ez da problema. Durangora galditu, eta Durangoko erregistruan baiez. Han lur jarri aldala mutile. 2 kilometroko tartean, erotu behar gara. Bai, baina hala ere zortekoa gu, momentu hontan behintzat, ez dela aita bitxia edo ama bitxian izena jartzen. Garai baten nola izaten zen, eta zure aita bitxia Kornelio bazen, zu Kornelia izena izango zen, eta hola? Gurea, ero segun-segunetan jaiotzen zinen. Baita ere, santutegian behiratu behar. Eki, San Blasetan jaio behar zan. Eta jendiak esaten zigu, Blas jarriko diozue, bai, seguro, taneska bada Blasa. Bada olakoa, nik lagun badauka, nire semian ekin egunen berdinean, errege egunean jaiotakoa, neska eta Reyes deitzen da. Hori lehen klasiko handi bat, baina hori izenakin oaindik gaur egun, olako buruko minak eta olako, ez dakit, tontokeria dauzkau. Legoan, irratien entzuten, Kolombiako izen ezagunena azken urteotan. Bota. Usnavi. Usnavi. Ejertzito estatu batuetakoa. Usnavi omen da Kolombiako nesken izen gehien jartzen egitenetako bat. Usnavi. Beraz, zuen semea labai Usnavi jarri behar diozue, jakintza zue, existitzen dela Usnavi. Eta ez da broma, Hainitzen pentsatzen siglakin hemos nazido para ver 11 izen bat intzitxeke baino ez. Ez. Amaika ikusteko gala. Horrekin igual, amaika ikustekoak Usnavi antza, nik hori bere gara jantzun nuen, eta, uste, ikusitzean broma azala, baina ez da broma, eta antza, kontakeri bat moduan hasi zena Kolombia, behiakatu da izen oiko bat. Hombre, hola, esate zuen izena zein Usnavi, esate zuen izen berezia, baina gero dator hori, Usnavi. Hemen dittirakanik ere neri olako bitxikerik pasatzen zaizkit, ez eta asko bidaiatzen zu bezala, baina noiz bat atera izan naizenen ez, izena, nombre, Jaione. Ja, eta deletreatu inbar, jota, eta egunero, egun bat, 2., 3., 4. eta egunero deletreatu inbar, eta azkeneako erderaz, ez, significa natividad. Eta agur, perdone, natividad. Ya está? Ez? Beraientzako erreixaldea, Jaionez eta Bazaie. Baina, hemen gu gurera. Barazkiak erregoste, ikusi duzue, bota ditugula ganben buruak, zapaldu ditu beraien barruko elixir hori ateatzeko, eta momentu hontan, dena hor barrun daukegula, tomatea botako diogu, kontserbako tomatea, eta jarraian azafraia. Azafraiak benetan zapore berezi emango dio. Kolorea kasu hontan ez zaigu interesatzen zeren eta, hau iluna izango da, baina gehien bat zaporea. Eta hemen, hau ere Teruel inguruko olako ekoizpen, familiko ekoizpenetik lortutakoa da, eskuratutakoa kasu hontan, eta, Teruel existitzen da, eta azafrai oso ona da, berda. Hemen dik usaindu du, Jaion, ez diaz urbildu da. Benetan. Botea irekitu zunean, ja usaindu dina. Hemen, barrura. Hortxen. Eta guain, ure beroa botako diogu gure kasun lanak azkartzea aldera. Eta hau fumeta 15 minutuz iten mantenduko du. Eta hori da, arroz bat, on baten, hori jute mazate, Katalunia, Valentzia aldera hor paellak eta arrozak egiten artista direna, berei esango izute, Arroz on baten sekretua, salda. Salda on batek, arrozak azkenean berak zapore gehiegi ez dauka. Arrozak dauka, paella batek dauka, zuk botatzen diozun saldan zapore hori hartzen duena. Orduan, salda iteko garaian arrozandako hartu zuen denbora, produktu ona erabili, bezala, eta gozatu salda hori. Bai, gozatzeko ere ze behar den denbora. Horretarako, honi falta zaizkion minututxoik emango dizkiogu, honi beste 15 minutu utziko dizkiogu. Bota. Izenen konturrekin. Kikea monareze botatziko, baina ni, grazik eize, beti kontatzen du honain nik grazik egin ezau igual entzungo zen duten ero. Kikea monareze programen egon zanean, desta izan da, semen kontuk, eta zuen semia nola da, eki, esan zuen, Kike. Nik ekirekin daukat anekdota. Lagun bat, Andaluzira juntzan, eki.
Eki, eta bizena gero, ez da gizelan, urrestarazo, ez da gizelan. Eta kanpina joan. Izena matea joan, da, buenos días, da nombre y Eki urrestarazo. ¿Qué? Eki urrestarazo. Usted me está vacilando. Eso no puede ser. Vayes, es un nombre típico de allí, Eki. ¿Qué nombre? Usted me está vacilando. ¿Cómo le va a poner eso? Que sí, es un nombre típico de allí. Bueno, usted mismo. ¿Eki? ¿Y cómo ha dicho el apellido? Hugo Sanechea. María, ha venido el señor Eki. El señor Eki ha venido a camping. Eki, X bat. X-Men. X-Men, oixe X-Men. Eta hortik gero pelikula sortu zuten. Ostra, nik benetan eta Eki, karo, semian izena eta galdetzen dute jendea askotan gustatzen zaizka, anedota brutala. Eta ja, karo, gero ja bizena jartzen, egongo zien bost ordu. Izenakin ja, bai azaz, X. Hombre, típico, País Vasco. X-Men. X-Men, bueno. Esan dakoa, bere alagara bueltan. Bueno, gure salda egin bitartean, gonbidatu hemen dizebilen, eta ni Jaionek abixatuta esan zian, Igor ez da geldi igoteko bat ez esan duena, Igor, sartu gurera. Pantalla txikian ezagutu zaitut, Jaione zurera juntzanean, han hipopresio eta egiten, baina, bueno, gaur hemen txorienen, hori bai, kokotxak gabe. Hori, konpondu berarekin. Bai, gero itzengo dugu. Baina ni zure aldeko olako, ez? Hau zer da? Zer da, Igor? Igor, zigor. Zigor eta Igor. Bai. Zer da, hau? Bai, diafragma antza baduke, bai. Hoxe, eman inion. Bai, oso ondo da, bitzu. Bitu. Eskerik asko. Bueno, hoxe, gure errezetakin jarraituko deu, gaur kokotxak ez ditu izango, ino bai, arroza basatia bieirekin. Horretarako ikusi duzuen nola egin dugun hemengo fumeta hau, bere denbora eman diogu, listo da, orduan oain momentu honetan iragaztea besterik ez da izango. Arroza ere, hortxe dugu, dagoeneko eginda, iragazita, eta bueno, dena batzeko prest. Bien bitarte hortan, zigorrek baditu hainbat eta hainbat galdera, eta ni ere tartean sartuko naiz. Gehien bazertarako zirikatzeko. Zigorri o igorri? Biei. Garbi zen hori? Garro, eta jo. Julen falta zaigu, orduan makarrega. Julen falta zaigu. Bueno, hori beste gumatea guztiko. Bueno, behar zainen, biokiroz, noiz sortu zen duten hori, o nola izan zen, hasiera, pixka kontatu duziko. Bai, bueno, hori oindala 3 urte inguru irik gendun, ez? Proiektu hori, hasi ginen proiektuakin. Bueno, nahi genuen olako pixkat, beste norabide bat eman, jendeak laguntza behar zuen jendeari, beste laguntza mota bat emateko. Ez laguntza mota nahi duz? Bai, bueno, guk egiten duna da, gu deitzen diogu medizina integratiba, edo medikuntza integratiboa. Horrek egiten duna da, elkartu, hemengo medikuntza, alopatikoa da hemengo ofiziala, eta beste komplementarioak dianak, beste teknika batzuk, medikuntza txinatarra, dolakoak batzen ditugu. Eta hori, zer bururekin montatu zenuten hori dana, bero? Hori da, pixka bada, askotan juten gehan medikura eta zaten digu daukazu eta jazta, ez? Baina, hor badago laguntza bat emateko, helburu nagusia da jendea osasuntxu eta zoriontxu izatea. Hori da gure helburua. Ez bakarrik osasuntxu, ez dekutzea gaixotasunik eta jazta, biztik eta baita ere bere zoriontasuna, bere ongizatea bilatzea. Eta sekretua? Sekretua, horren sekretua da lehen da bizi jatorrira jutea. Eta hortik gero ja pausok ematea poliki gauza zuzentzeko. Baize, hor, egia da, askotan medikoan jutean eta hau daukazu. Bale, oso ondo. Hartu zazu eta minak enduko izu. Ja, baina nik ez dut minak entzea, ni nahi dut. Jakitea, nundi datorren eta hau zuzentzea, noski. Nik ez dut nahi, minak endu, baina gero, ez dakit, ez, hau. Kentzea nahi du, bukatzea, zuzentzea. Hori da pixka diferentzia, ez? Jendeak askotan egiten duna medikuntza sintomatiko bat, ez? Sintoma daukat eta sintomoiek kamuflatzera edo kentzera juten geha. Eta hori azkenen txibatu batzu dira. Guk egiten duna da jatorrira jun, saiatu jatorrira juten, da guk dauzkagun zerbitzu desberdinekin, saiatu hori zuzenten, da guri asko ezpaldin badago, beste nora baita bideratu edo hori da gure dana. Orduan, pentsa ezo, ni zuen zentrora noa, nola izaten darrera, zelan egiten duzuela zure pixkat? Bai, bueno, badator jendea, ja ikusi duna, gure web horria sartu dana, ikusi duna igual gure zerbitzu zentzu dian. Bai? Torren baditzu, ni nahi dut kinesiologiako konsulta edo nahi dut osteopatiakoa, dena delakoa. Iten deuna da, normalen, jendea
kontaktatzen digu, ez da, nik arazo doket, eta eskiztak izan egin, eta zuetaz itzen didate, eta zein dezaket. Orduan, hor, iten duna da, daukagu doako aholkularitza zerbitzu bat, nik neronek ematen dut, iten duna, entzun pixka bat, ze arazo daukazun, zuk esaten dizu, Igor, eske, hau dauket, arazo, testakin hundi jo, eta egun naiz hemenan, eta zure ikuspuntua zein da, ez? Nik ikusitu galderatxo batzuk, ikusi pixka nundik etorri daiteken, nundik jo dezakegun, da horren arabera, aholkatu zein izan diteken zure lehendabiziko pausua. Zen daikela gurekin, edo zen daikela, hori esatezu jo baitu juntetetzonea, zehan badakit espezialista honek lagunduko dizula. Hori lehendabiziko pausua. Bai, segundu txiki bat. Hemen, Bieira mamia kasu hontan bere maskorri gabe edo saltzen da, baino alata guziz ere komeni da beti garbitzea. Zergatik are puntu txiki bat izaten duelako. Ordu noain momentu hontan uretik pasako ditut, eta gero jarraian sukaldeko paperakin edo xukatu, eta zartagian markatze izango da, alde bakoitzetik minututxo bat eta erdi. Esan bezala, olio txantxa batekin izango da hori, eta jarraian erantziko dioguna izango da limoi baten azalaren birrindura. Limoia aurrez garbituta daukegu, bestela biologikoa. Aukeran biologikoa edo ekologikoa, hobe. Behin hori eginda, perrexia xeetu eta bertara botako diogu. Aterako ditu bieirak eta txampana botako diogu, edo kaba edo daukezuena zehozea parduna, bertan murrizteko saltza hori. Hori izango da gero, mahonesari erantziko dioguna, bai? Aki, eso. Bai, kokotxa. Baina, ondo da. Hor, zuenean, jaione hipopresibo egiten da, ez? Jarrezen dut. Gaur egun, nik uste, hipopresibo nahi, gehienok, uste dut, jendeak zerbait niko ezaguna dela, baina zuen ja denbora bat dara mazu hipopresibo mundu honekin, ez? Bai, hipopresiboak ja laroiko markadan hasi zian, ez da, pospartoko edo erditzen ondorengo mundu hortik sortu zen, eta hortik ja junda pixka bat edatzen. Bai. Eta, gu bai, badakmako urte desentei horrekin, ni hipopresibo munduan sartu nintzen instruktore bezala, baina gero ja gonaiz urte pila bat formatzaile bezala ere bai. Eta hor bai ikusi da, ez? Egon dela progresio bat, hobekuntza bat, nahiz eta pixkate mugatua egon da noinaz, ez? Bere aplikazio esan nahi dut. Baina bai, horrek ja badamatza urteak, nahiz eta oindik ere ezagutzen den batez ere erditze ondorengo mundurako, edo emakumeakin lotuta okarrik egon. Baina kirolaria munduan, nik esate izut, nik 2010 urtean ezagutu nituen, orduan entrenatzaia banukan, eta arek egunero hipopresio ariketa batzuk bihaltzen, hori azkenean etxea momentuetan, osein momentuetan itzen die, eta egunero bihaltzen zigun, da bera, Lance Armstrong egiten baditu, zerbait jaia izango da. Bai, arek beste zerbait egiten zuen, ez da? Baita ere, beste zerbait, baita ere, baina hauek itxe zituen. Bai, egia da, bai. Eta hor egia da, txirrindula itzan oin gero, eta gehiago, ohikoa da, gaur egun erabiltzen dian erropa hori egin da, nola sabela eta pustuta hiltzen dien arnazketan, sabeletik hartzen duten arnaza, ez? Piskat horre... Bai, hipopresiboen funtsa esateko, dago, sekretu esateko daude bi arlotan, ez? Bata da, apneak egiteak, hori bazeon bere garaian badago liburu bat hor, Hypopressive Training horre espikatzen duena, Errusian eta entrantzen zuten apneakin. Hipopresiboak egin gabe, hipopresiboak erlazenatzen da gehiago gero, saritzak irekitze horrekin, ez da, apnean. Baina apnea egitea bakarrik, arnazik hartu gabe, korrika egitea, edo igeri egitea horreia bauzke onura batzuk. Horreia... Bai, hori ere beltzen zan. Gero ja, gehitu zanen, bakun abdominadori edo saritzak irekitze horrek horreia dauzkak beste onura batzu, diala gehiago posturalak, arnazketa gaitasuna nobetzea, eta bar, orduan errendindurako oso importantea da. Baina hipopresibo horiek arutzago eraman dituzko indik, ez da bakarrik apnea egitea. Eta zaitzak irikitzea, postura egokitzen baldin badezu, eta giarrak edo giar muskularrak edo kate muskular horiek, kadenas muskulares horiek egoki jartzen badituzu, indarren transmisio hobea da, orduan rendimendu hobetzeko oso importantea da, nahiz eta batzuk ez ulertu, ez? Hor, gure ikusen ditunen artean jende heldu asko dago. Jende heldu antzako balio dute hipopresio? Denetzako? Bai, hipopresioa dagoetan arazoa da, apneak egiten diala, hain ez hitz egiten hipopresioak bera ezagutzen den bezala, gero nik, esatizut, hori gero nik moldatu indet, nire metodo propio dauketelako, baina hipopresioetan arazoa da apneak egiten diala. Eta apneak ondorio batzu dauzke, zuzenean, epe motzera dala, tensio arteriala igotzen duela. Adibidez, hipertensoa baldin bazara kontu ekibarrezu. Hori arazoa. Bestela, edozein nintzako. Bai, txikitatik, gaztentatik,
edozein adinetan, inberrezuna da, moldatu intensidadea, baina hori ariketa fisiko. Moldatzen duzu, egokitu, baina onura oso handia ditu. Barkatu, Igor, barkatu. Bai, barkatu. Buelta eman behar zaio honi. Bai, eta nire galdera, zehor bestaldean esaten, jaku hemen ari gara, apnea gora apnea bera, azaldu martu da, apnea bat zer lan, ez? Bai, apnea zer da? Apnea da arnasik ezartzea. Arnasketa prozesuaren gelditze bat. Dauzkagu, berez daude bi apnea. Da, arnaz hartu eta botatzera pasartzerakoan, hor dago apnea txiki bat. Ez da hartuta ez bota iten deuna, apnea inspiratorio bat izango zen, da gero dago apnea espiratorio bat. Guk erabiltzen dugu, hipopresibotan erabiltzen dena da apnea espiratorio. Da arnaza bota, da arnazik hartu gabe mantendu, denbora bat, bakoitzan ekaitasunan arabera, eta hori da apnea bat, apnea espiratorio erabiltzen da. Lehen hor, biokiros, zelan da, hypopresis training. Biokiros High Hypopresis Training System, izen oso polita eta errazta jarri nion, bai. Bai, zer da? Hori ere? Izen horren ondoren zer da, bez? Bueno, hori da, ni hainbeste urtetan egon naiz hipopresiboak ematen, nire ikaslei ez da, gero baita formakuntzak ematen, eta hipopresibo metodo hori garatu dut, eta nolabait, izen hori mantentzeagatik, hola ditu diot, zer da, hori, metodo hipopresibo horren, teknika hipopresibo horren progresio bada. Niretzako, hainbeste urtetan ikusi dut, gabezia handia zuzkela, handiak edo, batzu bat zuzkela, teknika horrek, eta indetena da, kompletatu, osatu indet, nire beste ezagutza batzukin. Eta hau bakarrik zuenean biokirosen dapatea? Bai, hori da, karo, metodo hau nik egina da, laizter, espero dut, Euskal Herri guztira banatzea, ez? Ja, formakuntza ematen hasiko naiz Euskal Herrian, metodo honena, bai, eta ni nahiko nuke hori, benetan, beste izen bat jarri honi ditzen dezuna, baina ezagutza hauek, ez? Nire dakitena nola transmititu eta haber edatzen deun. Liburu bat, Luisko? Liburu bat, bai, bueno. Liburu bat idatzi barko honekin, ez? Idatziko du, bai. Izena tituloa daukaguru. Bale, nik izango dut, esan da zuk idatzingo dut. Bion arte ningo deu. Lana. Jaione, zuk idaztea zemo... Beto, Jaione badak egiten nola daue... Kaligrafia. Bai, nik ez dakit. Mekanografia. Nikola, nik bi digite biltzen ditu bakarrik. Klik-kla. Beto, nik balta erdi. Bai, karra oketo. Zukin barko zu. Bale, guk itzein eta zuk itzein. Ni beste proposamen badauk zuentzako, baina bai, lehenik eta behinik, aipamen txiki bat aldeanik, Igor, oain dela 10 bat urte edo ezautun, pixkat horti bideratuta, ez? Bertan ematen zen dituzten formakuntza horietatik. Beraz, bai, aitzindarik izan zeate arlo askotan. Eta hau, zuentzako dauketen proposamena programa bat, zuentzako propioa. Balioa, zate, esan nahi nuke, daukezue bapateko etorrera handi bat, kirolarik, prestakuntza, ona, niri sartu lehor zurtarte? Noski, bai. Nik uste non biokiroz eta bizten ezintzen. Niri utzi paken. Jaione, nik aldera pila dauzketen, esatera, gidoian hori ez da gertzen Ez da gertzen baino, hau nire usta propioa da, gaina programatzeko izen buru edauket. Errezen bota iosu horri? Champaña. Nik uste bota horretik eman indiola pixkat, Bai. Ikusten, gaina badauket programantzako izena ere. Eta gero zein bardau murrizten donik emaun ezein gozu? Tentaldiaren ikuilua. Hala, izorrai. Aguantatu inbertzai honi, egunero. Oizuk. Bai. Ni behin torretan niko, izu. Bale, seriotasunez, esan bezala. Txampaina barrun dau eta guen murrizten utziko du horretarako sua pixkat altxatu. Eta jarraian maon esain guet, iten den bezala xen. Arrotza bat, olioa, gatza eta gero honen elixirra botako jot. Hortarako pixkat epeltzen utziko dugu, gainekoan. Hor, Igor, lehen hasirean, lantaldea ipatu duzu, ez? Ze eskaintzen duzu, ze bazarete, ze... Bai, hor, azkenen biokiros proiektu bizi bada, ez? Eta hain biokiros grup deitzen diogu, ze hor agente zeteko berria sartu ditugu, baina horra igea pixkat moldatzen, hain daukagun zerbitzu dia, kinesiologia holistikoa, nik ematen dutena, hor konsulta pasatzen denik, elikaduran oinarritzen naiz, elikadura energetikoan, eta fitoterapia, medikuta txinotarrean, eta lan emozionala egiten dut, gero daukagu osteopatia, eta aukin izan ditugu beste zerbitzu batzuk, baina aldatzen junda pixkat, eta horra igea, oin saiatzen, pixkat homeopatia sartzen duen baita, beste pediatria, talako batzuk sartu nahi ditugu, kompletatzeko azenen da osatu, ez? Jendeak eskatzen digunari erantzun emateko.
Gero ematen ditugu baita klaseak, klase regularrak, yoga, hipopresiboak, K-stretch... Horra junban nintzen ni. Ikusita urtetik urtera ja, hola geratzen nahi naizela K-stretcha egor. Bueno, ondo da, bai, hori da. K-stretcha, berez, K-stretcha da... Azalden modu lehen zer da K-stretcha, ez da jentia egiten. Bai, K-stretcha da, hamaka postural ditzen du berak, sortu zuenak. Dia bi taula, planoa ireki izten dianak, ez da? Hori ator pankafit beste batetik, beste metodo batetik. Nik erabiltzen dut hamaka hori nire metodo propioa erabiltzeko, ez da? Baina oso potentea da, ze hor kate muskularrak oso ondo lantzen dira, oso ondo luzaketak pila bat oso eraginkorrak dira. Baina, bueno, metodari berari, hor daukazu hamaka bera eta gero daukazu metodoa, ez? Ni metodoa nire erabiltzen dut, baina oso eraginkorra da, adibidez hori ez, mendian ibiltzen zaten hauntzantzako, oso ezaguna da, baina nik horri metodari berari bai gehituko nikola hipopresiboen lana. Biak kombinatuta... Bertan, baita, hori egiten da, hipopresiboa sartu. Edo zaude adibidez iten duzu ariketa batzuk 15 minutu K-stretchen, da gero hortik irten den dezakezu hipopresiboak baita, eta berriro sartu. Hori kombinatzea da, baina bai, K-stretchare oso potentea da. Eta gaina hemen, bueno, zuek hor ariketak ero zeiten, bertan egiten duzu dana, ero jende esate izu, etxean egin beharko zenuke, sartzea, jentea ez da, joten egin hemen da, ez. Bueno, a ver, hor daukagun... Sendatzeko orduan. Guk hor eskaintzi dituguna dira klase regularrak taldekakoak, ez da? Esan dizutena, yoga eta bar, ez da? Hor aukera dago, astean behin etortzeko, bitan etortzeko, normalen adibidez, oain, bueno, eskoin pandemia historia honekin den aldatu da ez, baina, bueno, lehen jendea etortzen askotan gehien bat astean bitan, astean bitan entrenatuta nahikoa da. Hipopresiboak adibidez kainero dia, K-stretcha astean bitan egin da nahikoa da, baina oain, astean behin egiten baldin badezu, bai, niko bendatzen diet, ez, daizu, gero gau etxean, ez, komplementatu zazu, entrenatu zazu, batez ere arnasketa arloa oso garrantzitsua dela, oso importante da gero etxean egitea, horik regularretan. Gero, nik aparte baita egiten ditut sesio individualak, personal coach ditzen diot, nola editzeati baita, oso inglesan hori da. Zuzatoz, nik kirolaria naiz, eta nahi dut ez dakiz zer, edo nik dauket arazo hau, osasun arazo hau, edo ez dakiz zer. Bueno, gordo nitenoa da azterketa bat, eta horren arabera, pausuak ezarri, astean behin, batzuk astean behin tortzen dira, bi astetik behin, eta hor bai gero etxeko lanak egin behar dira. Bueno, zune baldin badezu. Baina zure onerako da, orduan. Azkenen da, helburu nagusia da disiplina bat ezartzea. Zure egunerokoan, ez dakit astean behin, bitan, irutan, edo lautan, baina disiplina bat. Zure gorputzari eta zure buruari denbora bat eskuntzea. Horrek onura asko dozke bai fizikoki eta bai mentalki ere. Eta nabaritzen dira, jendea zuena juten dana, normalean, esate ez, bueltatzen da, ero? Bai. Anea tortzen lanitera, gero fidela da, osea, minori da, kompromesua bali badauka, ikusten ditu, naitza. Nik hor, lehen aipatu zuna, segun toki pila batera junaiz, aipatu zuna, eta ez diate konpondu, eta hor daukar lagun baten kasua, bizkarreko mina zeuskela. Behen bora guztien, da jun batea, eta ez da dana bizkarra tratatu, eta ez da, osteopata batea gana juntzan, desan zion. Zuk txikitan aparato izan zen hon, okotza atzera bialtzeko da. Horrek eragin dizu, gero muitu dizu ezurdura guzti, eta tratatu zion hau atzekaldea tratatu zion, da bizkarreko mina kanpora. Askotan, ez? Ez hori da, hori da pixka bat, ni saiatu nezena, nire metodontan, pixkat isladatzen, ez da, nik postura lantzen dut. Posturak zer ikusi handia dauka bidez arnasketakin. Leheno jaien esan duen bezala, diafragma hori, diar hori da guztian zentro neuralgiko zen genukena, erdi hori. Diafragma arnasketakin dauka relazioa posturakin, dauka relazioa emozioekin, dauka relazioa gauza askokin. Ordun, posturan diafragmaz aparte, dauka relazioa zure esteen funtzionamenduak esteak edo erraien funtzionamenduak espado ondo, eragin dezakedu ez bizkarreko min bat, edo zea bat, piramidalan zea bat, ahoak zer ikusi ondioko, oklusioak nola, hortzak nola elkar hori da. Hori den ikusi barra dago. Zer nik adioz, etortzen zaizkit, nik hori nago asko kolaboratzen dut nire ontolaga danakin, Marisol Dorron Sorokin, berak bideratzen dizkit ze asko, bere bezero asko, berak ahoa zuzentzen ari da, eta nik iten denak goia gorputzaren orekatze bat, ez? Orduan, karo, hemen komponente asko daude posturan, pertsonaren posturan. Eta hori beti esaten da, ez?
Denarako haitik ez baduz ondo zapaltzen, beste gorputza gizakia nahi duena komodo ibiltzea. Orduan, mina ez du nahi, ez du maite mina. Orduan, moldatuko naiz, da ibiliko naiz beste alde ontara. Orduan, kargatuko zu beste zerbait. Hori da, gorputza beti bilatzen du, esaten da, la postura antialgika, ez? Minik ez ematea, nik hola baldin manago, minik gabe, hola hongo naiz. Horrek eramango dikero, kompensazio bat egitera, eta horrek eramango dik ez dakizera, orduan, hori dena, inberazu bide hori berriro desegin inberda, ez? Eta asko datoz, zuk esan duzun bezala, ahotik gauza asko datoz. Ahotik, mingainetik, arnasketatik, ni adibidez izan naiz respirador bukal. Dena ahotik hartzen un arnasa, enun hartzen sudurretik arnasa, eta horrek, bere ondori dauzke, luzeak, enkontratzen zea, ni arnasketan munduan sartuta, asko lantzen dut arnasketa, eta hain gehiago kontrolatzen naiz, ez? Ni ja, nire sudurra libratu dituen oindik eta gehiago ikusten duzu, ez? Ze garrantzia auken posturalki, emozionalki, mentalki deneako. Bueno, hemen guzaiakin nire zuhurtzulok irekitzen nahi dira, eta Jaione, pixka, kontatik guzu zein duzun? Sua itzalita bere 10 bat minututxo edo izan ditu gure fumetakin, erantzi dizkiogu 5 minutun edo gambak, eta jarraian ere markatu ditun bieirak. Beraz, hau dena murriztuta daula, apartatu indu. Jarraian indeu, maionesa ikusi duzue gure txampainan murriztu horrekin. Eta guain hemen, proposatu du ez dakizuk entzute daukezun arroza basatia edo puztutzea badaola olio berotan. Guain arte ez dut lortu. Ez dut lortu arroza egokiarekin ematea. Eta hau, Tolosako denda txiki baten erositakoa, eta ikusi nahi dut. Bai, berez, arroz frijitu egiteko puztutzen nahi jendana, inbar da arroz bat hartu, inbar duzu egosi desente gainera, gera iragazi, eta lehortu egin behar da. Lehortu, labean hartu, 80 gradutan sartu arroz hori, eta ondo lehortu. Eta gero, frigitzen bauzu, bai puztutzen da. Hori badakigu, arroz puztu horrekin lortzen da. Baina gero egia da, ikusten da hainbat, eta hainbat bideolako arroza hartu, eta frigitu, eta puztutzen dela. Eta hemen daukagu Jaione, esperimentatzen gurekin, gu arroza hemen biztan daukagun bitartean. Zuei hori egiaztatze aldea edo gezurtatze aldea, ea posible den edo ez. Orduan, hemen olioa berotzen. Bai, zer, zukor beste galderatxo bat bazen, pixka lotuta beste entrenamentu klase batzuekin, eta ez, bai, bazen, entrenamentu batzuko gaur egun aidienak egiaztatzen balidoa diela, dragoi bolakoak adibidez. Gaur, egia esan horri bilia, ez, dragoi bola jarraitzaien artean nin nago, eta hor, zenbat aldiz, ikusi duzuenak, Songoku ikusten genduen, molako erropa astun-astunakin entrenatzen, grabeetate gabeko tokian planeta hortan entrenatzen da. Horrek, balekoak izango zieta, nik, igorri lehen momentat, eskalada munduan nik Patxi Usobiaga eskalatzaia hundiak, berak bai entrenatzen zuen, olako lastratuta esan dezagun, pisuarekin, eta horrek, badauka, azkenian pixkat Songokun erabiltzen zuen tekniketatik. Zentzua basaukaten, egiten zuten hau? Bueno, zentzua dauka denak bilatu nahi dezunan arabera, ezta? Baina bai garrantzia dauka entrenamenduan, garrantzia daukana da espezifidadea edo alik eta errealen ezatea. Adibidez, hori ez, lastratzea ondo dago, kargak ondo banatuta baldin badaude. Ni adibidez goatzen naiz, ni bere garaian, ni eskupilotan ibilitanako naiz, eta goatzen naiz, adibidez, lastreak eskumuturrean. Ez daukainoko zentzurik. Ez daukainoko zentzurik, ze azkenen pisu hori besoak bakarrik egiten du, eta gero, iten duen, lastrea jarri besoan, gero kentzen duen lastrea, eta duen bat jotzen zuzen. Karo, ze percepzioa... Azkenen burmuina programatu behar dezu, eta burmuinak referentzi batzu dauzke, de repente kentzen dizu hori, eta baino bai, ondo banatu ezkero lastre horiek, indartxu bihurtuko zea, hori bai. Baina ikusi beharrezkoa den, edo segun zertako den, ez? Bueno, txorienen beharrezkoa ditu hemen olako gauze probatzea, eta dirudienez arroza honekin, bai. Benetako basatiarekin, benetako basatiarekin, bai. Beraz, hor da... Hori da. Nik egiot hor zabat. Eta hipopresibo klaseatzuk maitu lehen aurrena, eta bitu puztia, hipopresiboekin, diafragma, ikusten da, martzen jarri dala. Ikusten, claro. Earki, bai. Eskuperetako bitu itxoen gauza, bakar. Laro egarren amarkan jaio, lehena jaio ginena, Martin Zabaleta tentzuten. Horrek entrenamentu egite izki motxila harriz bete, eta mendian gora eta bera korrika ibiltzen da. Hori bepiskat astokeria bazan, horregoen ja mendian ibiltzen nien algolakoak ez dituzte diken. Baina eske astokeriak asko india. Nik jokatu dut final bat, gartzarun zezala olako mendipunta baten, gaurko temperatura bezala ez, hotza hundi batekin,
eta galdu ingenu 22 bat, eta galduta gero esan zigun atzelari egoatzen naiz. Joder, cago en Dios, es que hacía frío y no me calentaba. Y me toma un pacharán y tampoco me calentaba y me toma otro. Claro. Osa, mozkortu irazi zigun. Orduan, bazeren olako... Doble ikusten zuelako, hobeto ikusten zuen. Bat espazio jozen bestea, bai. Bueno, hoxe, utzi neri 2 minutu edo segundu txiki bat kasu hontan guzti hau garbitzen eta plateraratzerako prestatzen. Eta zuek, tentaldia ikuioan ikusten baduzue, idatzi, txorinabildua itb.eus. Emango du, emateueok soka. Bueno, nire partetik, hauxe, gaurko proposamena. Oain dastatzea falta da eta pena handiz gelditu naiz, zailikatzeko tarte gutxi izan dutela. Beraz, beste behin ere, bueltan izango zarelakoan. Nitoreko naiz, koko txajatea. Claro. Bueno, hau jateko apnea bat inberda, dena jaten duen... Utzingo de gaur, apneak utzingo ditugu. Hoi da. Hemen nahi baduzue saltxa gehiago botatzen aldiozue, ni jantxo bat utzi dizuetor, baina bueno. Artu da, espar gehiago. Bale, honegin. Berdin? Bueno, gezurek ez duela. Kabasa, etzan xampana. Eta zer berdintasun da hau beraien artean, hori hurrengo baterako. Nungo da, Gu bezala. Gipuzkoarra, Naparra, Bizkaitarra, eta zuek, txorienetarrak. Beraz, badakizue. Gora gutarrak. Hori da. Eskerrik asko Igor. Eta zuek bihar, txorienera, kontu berezik, eta gozuak, eta... Tentaldia txorien, Tentaldia. Hola, nibiliko gazte osoan. Hala...